Emakume batek balkoitik bera salto egin zuen. Senarrak egunero jipoitzen zuen. Umedun zegoelarik bere buruaz beste egin zuela idatzi zuten txosten polizialetan. Baina ez zuten idatzi, gurago izan zuela alabagaia aldean eroan, bizirauteko izenik aurkitu etziolako. Auzokoek diote Andra ederra zela, metroa eta 80, itsaso begizabalak, ikatz azal leuna, eta Nigeria oratzen zuen madari gorputza zituela. Amak Endurance izena jarri zion. Endurance. Eutsi. Sarritan, jabeek, iez egiten diote izenari, ez diote egundo antzik hartzen.